Igorreko gaztelekuko inaugurazioa egin dugu, pasaran astean ja zabaldu zen, lehenengo astea izan zen, eta gaur batzi dugu inaugurazioa egitea, eta ja ofizialki hasiera ematea hemen egiten diren ekintzari. Jente asko etorri da, gazte asko etorri dire, eta hori dela eta aforoa apurtxu eta murriztu dugu, gazteak dire eta lekue handi izan arren, emoten dago txikitsu edala, zarat asko sortzen da, eta 50 ume hongo dire txanda bakoitzean, eta eurek joango dire sartzean, eta monitoreak kontroleko dabi ez noz sartu eta noz egiten. Urte osoan zehar, oporrak endute, bariku, zapatu eta domeketan egongo da zabalik, 4:00 10:00 arte, eta domekan 9:00 arte, eta gero begiraleak ja prestatzen ari dire irteerak, kanpoko ekintzak, ez da bakarrik hemen egotea. Guk EAJ-tik bagenekien Igorrek 12 urtetik gorako gaztentzat ez zeukadala aisialdirako aktibidaderik, estraeskolarrik, zeukan ezer, eta badakigu beste alde batzuetatik gazteleku bat irekitzeko ideiak egon direla. Guk pentsa dugu diru gutxigaz proiektu txiki bat xumea egin, eta ia horregaz nahikoa dan edo erraldoi bat behar dugu. Hau zuen etxea da, zuen lekua da, zuen aisialdi lekua da, etorri, disfrutatu, errespetuz, danontzako da, eta zuena da.